Bermeo Zeuriebe bada, lelopean, martxan jarri du Bermeoko udalak, herritarrak, herria garbi eta txukun mantentzeko inplikatzea eta sentsibilizatzea bilatzen duen garbiketa kanpaina. Sensibilizazio eta implikazio bilatuten dago, hau da, herritar guztiok sensibilizazio eduki behar dugu eta herritar guztiok inplike behar garizelako herri garbi eta txukunbet lortuteko. Herritarrek azkeneko urteetan egin diren inkestetan garbi utzi dute herriko garbitasuna euren kezka nagusienetakoa dela. Alkateak adierazi duen moduan, ahaleginak egin dituzte hobetzeko eta hartutako neurri esker egoerak hobera egin duela azpimarratu du ere. Eta azkenik bermeotarrek argi adierazi dietela garbitasuna hobetzen jarraitu behar dutela eta udalak bide horretan etengabean jardungo duela gehitu du Abaroak. Danok ulertu bidu Bermio geure etxie dala. Eta Bermio geure etxiedan einien eta markiek berak esaten dauen moduen eta horregaitzi gaur hemen aurkezten dugun kanpaina honetan marka bat aurkezten dugu, hemetik eta aurrera garbitzasunegaz eta bizikidetziegaz loturi edakoien gai guztietan agertuko dan marka bat aurkeztuten dugu eta hori da Bermio Zeuriebe bada. Izenak berak, esloganak berak esaten dau. Bermio danona da, Bermio geure etxie da, eta hori da lortu gure dugune, kontzientzia hori biztuti herritxarrangan. Hau da, Bermio geure etxie bada, zelan onartuko doguz edo zelan egingo doguz, geure etxien egingo esleki duzen gauzek. Hau da, zigarro bat fumeten dunien, inori eiatzo okurri duten zigarro punta hori etxien beringanera botatie, edota geure etxeko hormatan pintadak eitxie, edo sastarra generaten dugu zenien sastarrontzizetatik kanpora sastarrak itxitxie, edo geure txakurrekaz kalera guzenien kakak edo txisek eitzen dauinien batunbarik edo garbitxubarik itxitxie. Horretan danatan, herritxarrok asko daku esateko, eta herritxarron jarrerak ezinbesteku etie. Jarrera proaktibo euki behar dugu. Jarrera proaktibo euki behar dugu, esan dako modun, alik eta ondakin gitxien generateko. Jarrera proaktibue euki behar dugu, gure eguneroko jarrerak, kontzientzia horretatik abiatute izatie. Jarrera proaktibo euki behar dugu, sastarra generaten dugu zenien, modu egokizen birziklatuteko. Jarrera proaktibo euki behar dugu adibidez, erabiltzen dugu zen materialak eta barriro erabili geinkesanak, horrek berrerabiltzeko eta ez ondakin barrizek sortuteko. Eta hori da gaur hemen aurkeztuten dugun kanpainie, Bermio Zeuriebe bada. Eta ikusten dozue ganera kanpaina horretan zaindu, kuidalo imitzen dauela. Geure egin beharra dalako bermiotar modure, gure herriek merezi du dauena emotie. Hau da, geure herrie zaindutie, danon ondari zaindutie. Kanpaina honek hainbat ardatz eta ekintza izango ditu datozen hilabeteetan zehar. Ardatz hauek adin tarte eta gizarte sektore ezberdinei bideratuta egongo dira, baina denak helburu berarekin. Kontzientzia eta herritarren implikazioa bilatzea. Etxe guztietara idoiak dakon eskuorri bat bidaliko da, zertarako, alde batetik azalduteko kanpainie zertan datzan, beste alde batetik jentiengan kontzientzia sortuteko. Orain ganera udien, denpora gehiago pasaten dune kalien, gehiago konsumiduten dune bebai kalien, jarrera proaktibo hori bilatuteko eta sensibilizazio eta implikazio hori sustatuteko, esku horri hau botako da. Inori etzagu ezer barririk kontako. Inori etzagu esango guk zelako esforzuek egin duzen, eitzen duzen eta segiduko dugu zen eitzen. Bakarrik gure dugune sustatu da galdera hori eitzie. Bermio geure etxie bada, zelan jokatuko geunke geure etxien? Gaur, kanpainia aurkeztuten dugu, etxietara eskuorre hori botako da, eta beste ekintza bape imini dugu martxan. Badakizue, orain udesazoien, jente askok, pipek konsumiduten dugu, dendatan erosten dugu, eta are pipe azalak, sarri askotan, beringanera zuten diez. Hori be, zikintasune, hori be ondakinek sortutie da. Eta alper, herriko barrandero guztiek, zerbitzu guztiek imitzen dugu zen garbitzuten, segiduen atzetik, zikintasune eta ondakine generaten badu zen, zikin segiduko dago egoten. Orduen, horregaitzik, denda guztietara banatuko dugu, pipek salduten dagoen denda guztietara banatuko dugu, kanpainako ikurregaz, binilaturiko boltsatxu bet, eta boltsa hori pipa pakete bat erosten dan bakotzien, boltsa hori emongo dozkuie azalak bertara azuteko. Horrek ez dau konponduko, argi dau, bai horrek bilatuten dau kontzientzie biztutie. Hau da, pipek erosten dugu zen inkontziente izatie ez dugule lurrera bota bihar. Eta horregaz batera, beste hainbat ekintza.